Gaur hori Iruñan elkartu gara, ez? Espainiar Konstituzioaren aurkako egun honetan. Batetik salatzeko oraindik ere bai Frantziar bai Espainiar estatuek beraien konstituzio eta legaltasun horren baitan Euskal Herria zanpatuta jarraitzen duela, bai nazionalki, bai klase ikuspuntutik, horretaz gain, bi estaturen menpe jarraitzen dugu, Lapurdi Baixe Nafarroa eta Xiberu Frantziar estatuaren menpe, eta gainontzeko lau herrialdeak Espainiar estatuaren menpe, ez? Horretaz gain, hor ditugu bai Kantabriaren menpe eta Gaztela Leonen menpe dauden bi herri, eta horiek esan bezala ba, nazio zein klase parametroetan zapantzen jarritzen gaituzte. Euskara, ohiturak, nazio izaera, beti ere konstituzio hau kontutan edukita burgesen mesedetan eginda dagoen konstituzioa dela, ez? Horrenbestez, jarkitik aldarrikatzen duguna da antolakuntza eta borrokaren bitartez Euskal Herriaren independentzia eta sozialismoa.